Egunon, Arantxa. Zeralak nahi dituzu? Arantxa, egunon. Ai, bai, nik zerealak. Zer, oraindik lo altzaude edo? Bai, ametxetik atera ezinik nabi. Ametsa? Zer amestu duzu ba? Jo, oso amets polita izan dut. Bai? Bai, mendi baten gainean egan nenbilen. Bai gustura. Egan? Orduan txantxibiri ezan oso urrutibiliko. Aizu, baino, non dago ba, txantxibiri? Non da? Goiz jaiki da eta joan da. Bai? Bai. Hemen txenago! Bai, egunon. Ara, gozaltzera, goaz? Zu gozaldu duzu? Goizean goiz sagar bat jandut, baina geroztik ezar jangabe nago. Aizu, eta zer da boltsa hori? Zer da kartzu hor? Masusta zuri ostoak, zetarrentzako? Pila daude. Asko? Ta, nondik ekarri dituzu ba? Asto bizkarreko lepotik. Antxe izan naiz, Brauliorekin musu bat eman, ostoak bildu eta bueltan etorri naiz. Ope, txantxibiri. Hau, poza dudan, aizu konturatu zarete, zenbat gauza egiten dituen ja, berak bakarri. Ni ere oso harro nago nere buruarekin. Bai, gu ere bai, txantxibiri. Oso barro. Bai, da uniretze onduan. Nik unaiekin egun baten Azoka Zauela plazan joan nintzen Eliza Barrura Zauelako bere ama galdetzen gauza bat. Ni nire amakin bakarrik. Eta Eliza da jotzen da jakitzeko zehortu da eta esaten da noiz azten dien zehortu du. Eta horregatik esateko dau Eliza. Ni ez. Ni nire ama gure dauen nian fan gurek. Ni nire isobakin. Ni juetena nire bazerko Elizara. Kasu? Ena zupetan. Ni bakarrik apurtxo bat. Apurtxo bat nipe bai. Baina oso gutxi. Bai. Ni ez. Ni egun baten. Gutxitan. Ni gutxitan. Bakarrik ni toketan danean emiroela mesan irak ditagatik hilzalako ez dakit noiz. Orduan. Bai. Eta ezbertan zer egiten da Eliza Barruan? Bataia. Zer egiten? Batailua. Ez dakit. Eliza Barruan egoten da jende asko, jendeak hiltzen dienean pertsona batek abesten dago abesti trestiak eta egoten dira jendia elegantiak eserita. Mesi entzuten. Egoten da kuskusetan. Nire premuaz. Ni aspertu. Hildako gehiago esaten uste dut. Mesak emutantia eta bebai mesa goten danean egon behar da esiki bestela egoeten basa kanpora abariak harrapa dutzen datzu eta esen zagun kanpora. Nik eranen guztinen ura txikitan hor. Zu? Ez nafaten. Ez zara jaten. Komunionak ikusi eta norbait itzela bada joen horra. Eta muten duzkoe papel batu gure badago apuntau Elizan, Jesus eta olako gauza. Denok kantari goaz, denok pozik ta alai, antxo itxi, antxo bare guta gure lagunekin.
denok gerritik heldu, ta gorputzak mugitu alde batera ta bestera lekuan gelditu orain. Eskuak gora, eskuak bera, alde batera ta bestera, antxo itxi, antxo bare, guta gure lagunekin, izterran jo, beste bat txalo, kriskitin, kraskitin, kraskitin, antxo itxi, antxo bare, guta gure lagunekin. Laran, laran, lararan, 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 lan, larara, lan, larara, lan, laran, laran, lara. Eskuak gora, eskuak bera, alde batera ta bestera, antxo itxi, antxo bare, guta gure lagunekin, izterran jo, beste bat txalo, kriskitin, kraskitin, kraskitin, antxo itxi, antxo bare, guta gure lagunekin. Kaixo Txantxibiri. Kaixo Txantxibiri. Zerrarrak ikustera gatoz. Zer modu zaudete? Ondo, ikastolarik ez dugu eta jolasteko denbora handia dugu. Ni hemen txenago, irakurri eta irakurri eta irakurri. Asko ikasten dut nik irakurriaz, baina zetarrak ikustera gatoz ez da... Guazen, torri! Begira, hauxe da jaten dutena. Orain, ikusi egingo ditugu, bai? Begira, hemen kuskuluak daude. Eta hemen arra dago. Eta hemen berriz tximeletak. Eta arrauza jartzen ari dira. Ze pila dauden. Nik ez ditut inoiz ikusi. Baina amonak esaten du basoan egoten direla ezkutatuak. Noski beste animalietaz ezkutatzeko. Lehen 7 zeuden, eta orain jadanik, 21 dauzkat. Nahi ditu norbaitek? Nik bai. Nik ere bai. Baita nik ere. Bueno, eta badakizu ez zer egin behar degun? Ez. Azalduko dizuet? Bai. Erne entzun. Lehenengo, jun behar dugu ostobila. Hello, Txantxibiri. Kaixo, Izeba. Kaixo. Iritsi naiz, erakusketako. Baina goiz etorri zara? Ze panpinera emango dituzu? Panpinak hemen daude, begira. Hala. Ze politak. Ta denbora daukagu, merindakutuko dugu. Bai. Nahi dezu? Parkean egon gara. Bai? Eta txoriak ikusten ibili gara. Bai. Eta Antxonek esan dit, batzuk segituan joaten direla Afrikara, jateko ezer topatzen ez dutelako. Bai. Eta antxe, txoriak ikusten, eta... Begira, gauza bat egin ikasi dut. Eta instead of watching TV. Telebista ikusi beharrean? Hori egingo aldugu. Bale. Nahi duzu? Bai. Benga. Txori guztiek ez dituzte gustu berdinak. Horregatik, jateko moduagatik, janleku mota ezberdinak egiten erakutsiko dio Izebak Txantxibirin. Eta zuri hala nahi baduzu. Horretarako osagai hauek beharko dituzu. Koiara bat, ontzi bat, edalontzia, irina, txorien janaria, gelatina sobre bat, ura, kola, komuneko paperen kartoia, pintzela, irabiagailua, moldeak, sukaldeko papera eta soka. Bi jaleku egingo dituzte Txupit eta Txantxibiri. Lehendabizi masa bat egingo dut, bihotz moldea betetzeko. Irinez beteko dute edalontzi erdia eta ontzian botako du. Ondoren,
txorien janariarekin edalontzi bat. Gelatina sobre bat ireki eta aurrekoari gehituko diogu. Irabia gailuarekin lagunduta nahasten hasiko gara. Urez beteriko edalontzi erdia pixkanaka botatzen joango gara. Bukatzeko, txoriei asko gustatzen zaien gauza bat. Txantxibiri ere asko gustatzen zaio. Eztia bai, bi goiaraka da. Dena ongi nahastu eta ondoren moldea beteko dugu. Lehortzen utzi eta nahi duzuen tokian zintzilikatu daiteke. Beste aukera, kaskabeltzei asko gustatzen zaiena da. Txorien janaria barreiatuko dugu ilara batean. Ondoren, komuneko paperaren kartoia kolarekin pintatuko dugu. Bukatzeko kartoia poliki-poliki txorien janariaren gainetik pasako dugu. Ikusten duzuenez, itxasten joango da. Aurrera, atzera... Barrutik soka pasa eta prest. Bihar zintzilikatu beharko ditu txantxibirik, orain erakusketa zai dute. Hori bai, kontuan izan jartzeko tokia ongi aukeratu behar dela, katuek eta bestelako animaliek lapurtu ez dezaten. Wow, very pretty! Baina benga, guazen. Erakusketara, eta hauek? Bale hortu behar dute? Bueno, beste egun batean jarriko ditugu parkean zintzilik, ez da? Txoriek handitzaten. Bai, noski baietz, baina orain joan behar dugu. Benga, Venga, guazen ba. guazen. Guazen ba. Bi daude eta hartik garetza. Noen nun da. Ez da hau? Fernando zeuken aker bat, flako-flakoa, eta beste mutik bat zeuken kriston indartxu eta itxu gara borobil bat. Eta lehenengo ateatzeana, galtzaile, eta beste erazle. Eta zeit pasatzea, akera hundi horrek bultzait botetxo goraka bestea Fernandona flakoa, eta eroitzea borobilen, eta naguzik akero handi horrena. Ezateu, venga guazen, akera atea itzea baino Fernandon akera guandiken borobilen zeon. Eta Fernando kira bazitzeo. Zer da arroxa hori eta bertea? Eta muitu ikiana. Zer da? Oi, asmakizunea. Lore bat! Jarnien paseatzen. Kaixo, txantxibiri. Kaixo. Oso kontzentratuta ikusten zaitut, Bai, ala nago, bai. Eskolatik ipuin bat kontatzeko eskatu didate. Beldurrezkoa nahi omen dute gainera. Eta, hementxe, aukeratzen ari naiz. Bai. Primera. Galleta bat nahi duzu? Ez dut bat ere gogorik. Eta orain 3 kaxa gehiago dituzuta, nolatan? Bai, atzo lagunak etorri ziren, zetarrak ikustera. Eta, etxera eraman nahi zituztela esan zidaten. Eta?
gero hasi ziren, txekpolanak zituztela, errugbia, ingelesa, lan asko zutela alegia, eta azkenean neronik zainduko nizkiela esan nien. Bai, ja. Ui, zergatik jartzen duzu aurpegi hori? Ez errez. Ara! Ordua da, Juana Josi Patronpetaren irratsaioa hastera da. Nik ez dauka denborarik, Ez? Ostobila joan behar dut, eta bestela janaririk gabe geratuko dira, bai. Bale. Ni banoa. Segi, agur. Juana Josi Patronpeta, burua eta bihotza, erantzunez beteta. Kaixo laguna, beste saio batetara. Beno, zer modu zaudete? Ondo, ni pozik nago. Eta orain, gure saioa ondo hasteko, asmakizun bat esango dizuet. Ea nork asmatzen duen gaurko honetan. Entzune, adi. Zer dela eta zer da, atxa bai, eta gorputzik ez duena. Zer da? Pentsatu. Ea, dei bat? Bai? Kaixo? Kaixo, Maria naiz. Maria, kaixo? 2 urteko haur bat daukat eta oso alaia da, jatorra. Baina kontua da, txirristrara ez badut nik igotzen, asko haserretzen dela. Nola egin dezakegu? Eta zer egiten dezute olakotan? Zuek igo egiten dezute? Bai, bestela kristoren kasketak harrapatzen ditu. Begira. Niri gauzak lortzea asko gustatzen zait, baina nire kabuz lortzea? Agian parkeko txirristra oso altua da, altuegia. Baina gure txikitxoak ez du ulertzen ez da. Berak txirristran igo nahi du, txirristratik jaitsi nahi du. Orduan gure txikitxoari esan behar diogu. Agian txirristra hori oso altua da. Zuk beste gauza batzuk egiteko gaitasuna baduzu. Noski, nik lagunduko dizut. Baina zuei agian beldur gehien ematen dizuena, zer da? Kristona serre hartzen duela? Kasketak alegia? Bai, Juana Josepa. Bai, normala da. Berak horrela adierazten du bere haserrea. Beno, lasai, zer esango diogu gure lagunari? Gure semeari alegia. Begira, nik badakit zuk gauza asko egiten dituzula, eta oso ongi gainera. Eta egun batean, aurrerago edo atzerago, lortuko duzu txirristra hortara igo eta jeistea. Baina bitartean, begira eskilarak. Zuk badakizu eskilaretan igotzen ez da? Bai. Eta badakizu salto egiten ez da? Bai. Eta salto egiten duenean, bere lorpena txalotu. Hori baita garrantzitsuena. Eta ez dakizute zein poza sentitzen den, nolako poza sentitzen den, bakoitzak bere kabuz gauzak lortzen dituenean. Hori da. Beno, orain pentsamendua. Badakizuten niri asko gustatzen zaizkidala. Eta orain honetan, udazkena. Udazkena heltzen denean, paisaia aldatu egiten da. Baina ez da kontu estetikoa bakarrik. Mezu gordeak eta sakonagoak daramatza bere barnean. Gure barneko belarrira esaten dio, ez dagoela ezer betirako. Erortzen diren hostoak, pixkanaka, lurra bihurtzen direla. Hotza, pixkanaka ezartzen da negua iragarriz. Momentua non naturalotan dagoela dirudien.
Beno, iritsi da! Zuen momenturik gogokoena. Nork asmatu du asmakizuna? Ba askok deitu duzue asmakizunaren erantzunarekin. Baina bat aukeratu dugu. Nor? Urrun Goikoetxea. Zorionak Urrun, zuk asmatu duzu. Eta zein da ba erantzuna? Ez dut oraindik esan. Ea, gogoratzen dezute zeintzen asmakizuna? Zer dela eta zer da, atxa bai, eta gorputzik ez duena. Zer da? Putzak, bai, puzker, usaindona. Atx-itak arnasa, atx-itzak arnasa, eta usaina esan nahi du. Beno ba, Urrun Goikoetxea, zorionak! Eta orain, gure saioa agurtzeko momentua iritsi da. Badakizute niri gure saioa agurtzea asko gustatzen zaitela. Eta beti ere, ilargiari esalditxo bat esaten diodala. Beno, oraingo hontan, beste esalditxo bat aukeratu dut. Ilargia hilgoran buruz gora badago, euria dakar. Hartzen egiten. Orain badakizute. Beno lagunak, beste saio batean elkar ikusiko dugu. Agur! Juana Josepa trompeta, burua eta bihotza, erantzunez beteta! Baina sakurditan. Aspaldi sartu naz. Bagarra guztetan jaten da Eliza bat. Zelan, basoiat arrazatetik, eta gero tortzen zaten mendi bat nun dagoela Elizia, ez? Hortxe da, mendi horretan dago Elizia, barkuan, eta botatzen duzula diru bat, eta gero pizten da nargi holan bombilla bat bezala. Hori Eliza hori guztetan japio bat. Niri bai guztetan japio bat. Nire joan nintzen, eta leku baten zabalitzen zakaka bat. Niri ez. Zure ez jatu. Niri bakarrik kanpaie. Kanpaie bai. Niri kanpaia gotzien. Jarauko gota bialdiz. Nik ez dakizen bat aldiz. Olako gauza botatzen dabiela tantaka bat. Estatuak. Eta zer dakien gustatzen zaizuen? Barruan ikusten den gauzetatik? Zer da hola gustatzen zaizuen? Goian dau kolorinetako gauza bat. Jolaztia. Soldaua. Soldaua? Jolaztia. Jolaztia? Soldauak. Soldauak. Eta kanpaia ere badago, ezta? Bai, ni hauke jota, hogei aldiz. Nire bai. Etxanekua. Aldi bat emagarri. Guztetan jatena da. Ikustia santuak eta. Niri guztetan jategoten dien kuadruak. Aha. Eta zuri? Ziak. Jo, ontan bai. Gora. Ui! Hartu! Nekatua nago! Ai, Txantxibiri! Zure falta somatu dugu, Parketarrak hemen izan dira? Bai. Bai! Hala! Bai, parketarrak eta zure lagun guztiak. Han, egon dira Mara, Helene, Jerai, Oiane, eta ez dakit zenbat gehiago. Danak zuregatik galdezka. Nun egon zara ba? Ostoak biltzen. Hainbeste osto behar dira, hainbeste kutsa dauzkat, Oiane, Mara, Helene... Bai. Bueno, baina ze gertatzen zaizu ba? Nazkatuta nagoela. Nazkatuta nago beste entzat lana egiteaz. Ja, bai. Eta orduan zer egin dezakezu? Ez dakit.
Ba, larrituta nago, eske jaten ematen ez badietil egingo dira. Ui, ama, lasai txantxibiri. Lasai, denak du soluzioa. Ikusiko duzu dena nola soluzionatukoen. Azteko lasaitu egingo gara, bai, eta horretarako, jolasean ibiliko gara, bale? Tori, zu hasiko zea, bale? Eta gero, historia bat kontatuko dizuet. Ederto. Bai! Bai. Tori, Primera. jolastu. Ana aurre ederra zen, bihotz zabala, alaia eta jakin mina handikoa. Bere lagunekin jolastea gustatzen zitzaion. Txokoak, zuloak eta abar ikertzen ibiltzen zen. Liburuak irakurtzen denbora luzez egoten zen. Animalien bizitza eta ohiturak ezagutzea zen gehien gustatzen zitzaiona. Hala ere, enborretan dauden zuloak ziren jakin mina handiena sortzen ziotenak. Eskua sartzen zuen poliki-poliki, bere linternarekin miatzen zituen, eta denbora luzez zain egoten zen. Isil-isilik, beraien aurrean, ea suertea izan eta bertako biztanleren bat ikustea lortzen zuen. Egun batean, Anaren izebak, zetarrak eraman zizkion. Jakin bazekien, bere garapena ikusiz eta gertatuko zen magiarekin asko gozatuko zuela. Horrela, egunak pasa eta beldarrak bere metamorfosia hasi zuen kapuluan sartu arte. Anak ilusioz eta atentzio handiarekin begiratzen zuen egunero. Egun batean, Anak kapulua mugitzen hasia zela ikusi zuen. Belarria gerturatu eta zarata txikiak entzuten zituen. Tximeleta atera nahian zegoen. Borroka batean iraulkatzen zen. Denbora asko zain pasa ondoren, bere laguna laguntzea erabaki zuen. Kapulua puskatu eta tximeleta atera ahal izan zuen. Alabaina, atera zenean, gorputza lodia eta hegal txikiak eta tolestatuak zituen. Ana zain egon zen, ikusi nahi zuen, bere gorputza bere onera nola etortzen zen eta hegalak nola irekitzen zituen, baina ez zen horrelakorik gertatu. Ana oso triste jarri zen eta ez zuen ezer ulertzen. Izeba angelita izan zen dena azaldu ziona. Tximeletak bere gorputzeko fluidoak hegaletara eraman ahal izateko borroka egin behar du kapulu barruan. Zulo txiki horretatik ateratzeko egin behar duen indarra da, naturak duen modua, hegalak indartu eta hegan egiteko prest jartzeko. Baina tximeletak hori egin aurretik guk kapulua irekitzen badugu, naturari ez dio denborarik ematen, hegaletara indarra bidaltzeko. Eta horrela, tximeletak hegan egin zuen. Hau historia ederra. Jo, niri asko gustatu zait. Arantxa, nik uste badakidala zergatik kontatu duzun historia. Bai, eta zergatik? Nik asko ikasi dut eta asko gozatu dut zetarren ardura hartzeaz. Eta honela jakin ahal izan dut, zenbat gauza egiteko gai naizen. Baina zure lagunen zetarrak zaintzen aritu zara, zertan ibili zara ba? Bai, ez diet handi izaten uzten, eta horrela ez dute sentitzen zetarrak aztearen poz hori. Egia da. Eta ardurak hartzea, handi izatearena, besteak laguntzeko gai izatea, eta
Ni ez naiz gustora egon, eta beraiek ere ez dute gozatuz eta rakasteaz. Claro, beraiek ere ez dute ikusi kuskuioak arra bihurtzen, eta gero harrak tximeleta bihurtzen. Egia. Eta ez dute sentitu, zuk sentitu dezun poza. Baina ederki ulertu dezu. Horrela mutil zoriontsua eta sano egingo haiz. Hori da. Bai. Ope, asko daukat ikasteko, Jo, eta guk ere pila bat ikasi dugu zurekin, Txantxibiri, mila esker. Hori da, opa Txantxibiri! Zora barria zara!